Argi dago, momentu honetan bizi dugun egoera honek ondorio ekonomiko larriak izango dituela. Horregaitik, Bilboko Euskal Herria Bilduko zinegotziok proposamen bat landu dugu. Helburuak erreskate soziala eta suspertze ekonomikoa dira. Horretarako, Bilboko udalaren aurrekontuak birformulatuak izan behar dira. Pobrezia funtsa handitzea, euste erreserbak mugimenduan jartzea eta ebento handietarako gordeta zegoen dirua larrialdi honetara berbideratzea proposatzen dugu. Koronavirusa gure bizitzetara heldu baino lehen jada egoera ahulean zeuden pertsonak izango dira hain zuzen ere gainera datorkigun krisi sozioekonomiko honen ondorio larrienak pairatuko dituztenak. Kalean etxerik gabe bizi diren pertsonak, indarkeria matxista pairatzen duten emakumeak, gizarte bazterketa arriskuan dauden familiak edota bakardade egoeran bizi diren pertsona nagusiak ere. Zoritxarrez, pertsona asko beharko dituzte erreskate planean jasotako laguntzak. Eta beraz, modu erraz, azkar eta errazean izapidetu ahal izateko, besteak beste, herritarrei arreta emateko bulego bat sortzea eskatzen du. Auzoetako dendek eta tabernek ere laguntza handia beharko dute eta udalak badu zer eginik honetan. Adibidez, komertzio lokala sustatzeko kanpainek egitea eta erosketa abonoak banatzea. Proposatzen dugu etxebizitza parke publikoa handitzea, sarbidea malgutzea, gazteei zuzendutako laguntzak abian jartzea eta baita ere alokairu pribatuen prezioak kontrolatzeko neurriak hartzen hastea lehenbailen. Zerga politika askoz progresiboagoa eskatzen dugu familiei zein merkataritzako, ostalaritzako edo autonomoetako langilei laguntzeko. Kultura arloan, sortzaileek eta eragileek ere erraztasun handiak beharko dituzte. Lehenik, galdu duten agenda errekuperatzera konprometitu behar da udala. Euskarazko ekoizpenak bultzada espezifikoa beharko du, eta auzoetako jaiek laguntza berezia. Bilboko udala, herritarrengandik hurbil dagoen instituzioa da, horregaitik plan hau aurrera atera behar da. Euskal Herria Bilduk eskua luzatzen dio Bilboko udalari guztiok batera hau aurrera ateratzeko.